Hain naiz ni moitzen. Bai, ikusten nahi da, Zuzenean dago. Beste kamara, bi gaina jarrita. Bueno. A ver si empieza. Por eso hay que hacer las pruebas antes. A ver, si empieza, como lleva retraso. Sí, lleva unos segundos de retraso. A ver, ya lo hemos puesto bien. Bueno, ese solo no es el problema, hay tantos que hay. ¿Por qué no se ve? Hola. ¿Sin conexión? Bueno, ya no estamos en el aire ya, En el aire, ya estamos. Mira, hola, pues ya. Ondo ikusta, Bai, ondo. Para lo que nos piden, suficiente. Cronómetro A. A ver. Ondo. Bos, vale. Zueste sus... Vale, hemen gaude dena prest dago. Venga. Adelante. El locutor. Si quieres coger un micrófono, tienes ahí. Ahora no dale excusas, eso en la mano ya no te vale, Hablar. 5 minutos, bueno. Es meter el micrófono, darle a... No sé, si llama a alguien, pues le ponemos, y si no llama a nadie, pues nada. Lo ponemos a este lado. Vamos por bar. Las cámaras se puede hacer un lado. Una cámara puesta encima del otro y tú vas moviendo y la otra siempre va a generar y de aquí vas cogiendo una u otra. Se puede hacer, ya sé que se puede hacer. Sí, no, eso es suficiente. Eso ya sería, esto ya con tiempo, avanzando, hoy día. ¿Quién iba a pensar hace 2 años que íbamos a emitir así? Bueno. Sí, ya queríamos intentarlo. Ahora, cuando te obligan, cuando ya por narices tienes que hacer, entonces ya no te queda más remedio que hacerlo. Lo que no sale, no sé si te has fijado. A mí no me sale en el ordenador, no sé si será por el... cómo iban cambiando las fotos que poníamos, ¿no? ¿Te has fijado si aparece? Fíjate algún día, si te metes. A ver si aparece los botones que iban cambiando las fotos de arriba. En mi ordenador se queda fija, pero en el del móvil si funciona. Sí, varía, será mi ordenador. Sí, las fotos que sacamos que vas corriendo. La primera que está en la portada. Yo es que en este, no sé, será el ordenador que está como quiere. No, a mí no me cambia. Me aparece solo una, la primera. El de abajo, por ejemplo, ahora. Sí, de abajo. Eso es, está de abajo. Está la foto, la que te ha quitado el puesto. A ver, la hablo, ¿verdad? Está bien, joder, ya, oye, mejor.
Pues si no, hace poco de la ciudad. Aizu, gauza bat, orduan, nik esan dizudanean lehen gelditzen egiten dutela, jokua gelditzen danean, Ah, bai. baina txontxo ez dut itzaltzen, gelditzen dut grabazioa. Vale, vale. Hori bai, Bai, gero beraiei pasatzeko, hori eskenik uste nuen, grabazioa gelditzen zonean, irudiak kentzen zirela. Ez, hemen irudia, ya está, hau da, emititzen ari da. Orduan nik ingo dut beti bezala, Zu beti bezala. primeran, Zu beti bezala. gero beraientzako hobeto. Hoi da. Zuik hemen ikusten badazu irudia, hoi goita hemen dikane. Vale, oso, no, zerena. No venía y esta tiene cámara diferente. Tenemos otro, el primero que usamos para el más simple, 20 euros. Este cacharrito del vídeo. Con eso estamos haciendo. Y ya fíjate, se ve. Esto es en directo, esto es lo que está. El programa tiene problemas de compatibilidad, etc. Fíjate, oye, tú a ver en casa con esto suficiente, ¿qué quieres más? Oye, si el caso es que veas cómo va el partido. Depende que nos bien, porque los últimos años mejor. Primero serán mal. Lo hemos ido mejorando. Pero si tú no vives fuera, yo estoy fuera y quiero ver, pues me gustaría tener esta opción. Estar ahí sufriendo con el WhatsApp. Bueno, en todo caso vamos a usar. Porque ya sabemos que le sacó la foto al equipo, le sacó Paco Milán, otra vez, oficial, pero todavía no la ha conseguido. Le sacó, pues así que le trajo a este, a Meaza, que le pide un día. Y tú a ver cuando te animas, ¿no? A esto sí. Sacar a los chavales, uno que se está corriendo en casa de un partido, claro. Sí, algunas fotos y haces, cuando tienes en casa, que no les das gafas, que no le falta. Hor bi komentarista, yo... Ditu ondo bai etorriko gara en 2 minutu, 2 minutu izango. Hor, du parte edo izan. Ja, behintzimeot. Bai, gustatzen zaio. Zu esan nahi desunean, ja... Hemen nahi desunean, sartuko egizuten, eta... ¡Vamos, Chami, vamos!
Reflex. Ese objetivo es importante da, Ay. Ya. Importante nada. Digo, aquí me vais. Es un mato, yo si uno hago 300. Lo va a PSC hoy 400 por la mitad. Dena, objetivo biztan da, mole, nola jetxe dien? Berez, baliozua boston european 47% de descuento. Gero objetibo nahi baduzu, eta kalidadea nahi duzut objetibo nena. Kamara azkenean, bai, baina... 55, bai. 18-55 lako zen, baina no ez dutez, etxeko argazki eta baina kirola eta bazatzeko... Horrekan Olympus sola 18-42, baina ez Nikon ere sola 18... 55 bai uste dut kanon da, baina Nikon ere gantzekoa. Bai, bia oso na. Bate hau kanon da, baina... Repika pena gantzekoa o oia ez? Repika pena, baita zea ere. Torri, jetzi egin bat. Seguz ikustea. Esente, eske pizkanaka izan... Eske hasieran, bai, hasieran oso gaizki emititzen gendu, baina guen ja... Hobetzen da. Esente ikustea, bai. Bueno, hain movimendu aztenean baina emate unagatikan igual argazki da, bai. Ez bilo da. Bueno, zu esango jazu, noiz nahi zu. Nahi desunean, sartuko izut hau eta ja... Igual nik itxiko deia total ondo ikustea, eta ja hemen pizka nola mega o... Hala, hau txiko dut, eta hemen ikusiko dut. Balakigu emiten izan ega. Ez que, justu nola daukagu emititzeko, eta hori bai. Bitatea, itxingo dut. Vale, igual emaio zela. Ja, bai. Arratsaldeon, hementxe gaude Landabetoki errukbi zelaian, Hernani eta El Salvadorren arteko lehia ikusteko. Eta ikusten duzuen bezala, hementxe datoz Salvadorreko jokalaria zelaira. Euraldia lagunea partio bikaina ikusten dugun, eta hor daude Hernaniko mutilak ere. Gaurko honetan partia benetan garrantzitsua jokatuko du Hernanik. Azken emaitzak kaskarrak izan dira, eta beraz egoera horri buelta emateko asmoz. Gaurkoan ere partio gogorra izango dugu ikusgai. Eguraldia esan bezala izugarria. Zelaia gure aurrekaldean okertxeagoen arren generalean itxura bikaina dauka. Ale Arka, venga! Ale Uga! Vamos, Salvador, vamos! Vamos arriba! Eta hasi da partida. Hernanik baloia urrundu du eta ikusten duzuenez haiek fisikoki indartxo badira ere. Hernanik
intentsie handiarekin jolastu beharko du puntuak eskuratzeko. Eta alboko sakea Hernaniren zelaian Salvadorrentzat. Ondo ira, zidu baloia El Salvadorrek, atzetekoekin, joko fisiko horretan, lakaje ona Hernanikoek. Eta zigor kolpea dira zidu lurrean baloia ez askatzeatik, plakatua ez askatzeatik. Eta nik uste lehenengo 3 puntuak lortzen saiatuko dela El Salvadorreko 10. Ez, alboko sakea. Hernaniko 22ko barruan. Eskasa formatu du Salvadorrek eta bultza ari dira. Lehen bultzada gelditu du Hernanik. Beratzi atera da. Matxinek ondo plakatu du. Eta zigor kolpea Hernaniren alde. Defentsa bikaina Hernanirena, bai eskatxean eta bai ondoren Matxinen plakajea ere bai. Orain baloia urrundu eta Hernani egokituko zaio jokatzea. Ama 20 metro aurreratu ditu Hernanik. Eta alboko sake hontan bertan itxizaigu Koldo 15koekin. Hernaniko 15koarekin. Alboko sakea nahiko lan, baina baloia mantendu du Hernanik. Eta baloia galdu. Salvadorrek berresuratu du baloia. Hernaniko 22ko lerroan. Salvadorrek berriro baloia mugitu. Eta El Salvadorren lehen entxegu iritsi da. Bai. Hernaniko jokalari bat min hartu dago, zelai erdian. Ugaitz Otaño dago lurrean. Bitartean Salvadorrekoak gauzatu ostikoa eta beraz 0-7 Salvadorren alde. 5. minutua betetzera doan hontan. Anartzeko ostikoa, baloia altu. Ondo iritsi da Hernani presiora, Ugaitz Otaño bitartean zutitu da.
Zigor kolpea Arnainen alde. Jokoz kanpo duteagatik. Eta Hernani magietara ostikatzea erabaki du. Pillo Perezek gauzatuko du ostikoa. Eta barrura, beraz, 3-7, 7. minutua beteen honetan. Venga, Chavo, venga, venga. ¡Venga, Hernani! ¡Venga, chavo! ¡Vale, Hernani! ¡Hernani! Vale, Itxeta. Arratsaldeon, Koldo. Bai, arratsaldean guztioi. Ze kontatzek, Jon, ze abil, jokatu gabe. Berriro ere sorbalda min hartuta. Eta Beraz, hoberenak gehatzea. Guztiz hautsi aurretik. Hortaz, 15-ari dagokionez, aurrean batez ere, irekin batera. Ander Gutierrez biok, pixka bat utxune aipagarri gisa esan dezagun. Bai, eta azken orduan ere Mikel Perez bera ere bai, ostegunean min hartuta. Alboko sakea prestatzen ari zirela entrenamentuan, orkatila bihurritu zuen eta bere ordez, horrek beti ematen du beste batentzat lekua, eta injustu ere, Iraitz Arruti dugu deialdian sartuta, orain emango dugu 15-koa. Baina, rugbia da, eta kirolan min hartutakoak eta lesioak eta badira, eta hori nola edola, horri erantzun egin behar. Bai, hortara egokitu behar da, eta baina ere, ikusi dugunez, Ugaitzotaino berak ere min hartu, eta beraz, Hernanik lehen aldaketa egin behar izan du. Jon Intxausti sartu da zelaira. Berez ohiko 15-koan aritzen dena. Bai. Kapitaina entrenatzaile Patri Polidirorekin, da Jon Irarorekin batera. Beraz, aprobetxa dezagun etenalditxo bat, gutxienez, gero bigarren zatien emango dizugu Salvadorren 15-koa. Bere delegatuak poltsan zeukala eta ez digu helarazterik izan, baina hause duzue, esan bezala aldaketa. Lehen lerroan Noriega Ugaitzotaino, hasieran aritutako, baina orain zelai utzi behar izan du. Beraz, Noriega, Jon Intxausti eta Xabi Garmendia, bigarren lerroan Fuentes, Fonti, eta Beñat Iradi, hirugarren lerroan, ezkerre galean Iñaki Otxotorrena, 6arekin, 7 eskuine galean Eki Aramburu, 8 Giltza, esan dezagun Giltza lekuan Otaino, Arkaitz Otaino ari dela, Uztartze erdia, behatzi zenbakiarekin Makin Collado, joko zabaltzailea Nartze Elosegi, erdiak Iraitz zenbakiarekin, Iraitz Garmendia, 13 zenbakiarekin Pello Perez, ezkerre galean Iñaki Leonet, eskuine galean Makin Mujika, beraz Makin Mujika ere, berritasuntzat argenezake atzeko Gibeleko lerroan, eta 15-arekin Gibelean Aitor Lukas eta ordezkoen xelekoan, lehen esan dugu, berez Iraitz Arruti etzen aritzeko hasieratik, baina sartu behar izan du zelaira, eta pesatzen dugu, Iraitz Arruti gero aritzeko modan izango da, esan dugu Jon Intxausti sartu dela Ugaitzen ordez, eta Lander Meaza, 18-arekin Jon Zumalabe, eta beste berritasun bat, gero zehaztuko balin badugu ere, Etxeberria dugu,
deialdian sartuta, orain ez da jokatzen ari, baina seguru gaude minutu batzu jokatuko dituela. Gero, 21-arekin Jokin Uzkudun eta azkenik hau ere berritasuna deialdian. Bigarren saio egin den bitartean El Salvadorrek. Jokaldi tragatu xamarra eta azkenean gure kontrara erori da eta Salvadorrek bigarren entxegua lortu du. Ez dakit hor, ez zulertzeren bat izan duten atzealdean, Erraniarrek, baina holako talde bat denean, sailkapeneko bigarren postuan den talde baten kontra huts bakoitzak, segurazki erantzuna izaten da arriskua bintzat sortu. Bai, normalean puntuak ekarriko ditu bueltan, da egia esan da, bai, akatsak minimizatu beharko dira, zoze lortu nahi dugu. Eta behin gauzatzeko edo aketaratzeko edo prest dagoenean Salvadorreko jokalaria esan dezagun azkenik deialdian sartuta, Galdeano, hau ere lehen aldiz lehen taldearekin, deialdian. Eta gauzatu duenez transformaketa, 3 eta 14, 12. minutuan lehen zatien hemen Landaren eguzkia bete-betean jotzen du, beraz udaberriko guraldia ere esan genezake. Horren mesede egin dio zelaiari, azken egun hauetan oso biguntziagolako eta gaur tira. Bigun da, baina inolako aitzekirik ez jokatzeko. Bueno, Jon, espero zen bezala, Salvador pixka bat gehiago, Errani baino? Bai, fisikoki gehiago zirela argi dago, nik egia esan da orain euraldia aipatu duzula ni nahi nuen euri pixkat egingo balu. Guk akatsak egingo nituelako, baina behaiek ere erresago egingo zituztelako akatsak euriarekin. Tira, euraldia hauxe egokitu da, eta bai, fisikoki gehiago badira ere, agian gure intentsidadeakin ere lortuko du emaitzari buelta ematea. Esan dizuegu bezala, El Salvadorrekoen 15-koa geroxiago emango dizuegu, bien bitartean, Gibeletik hasi dira jokatzen, atzetik El Salvadorrekoa beraien zelaian, eskuinera zabaldu dute atzekoekin, eta nola ez, hor tartean egon daitezken aurrelariekin jokatuz, eta berriro ezkerraldea zabalduko dute, ezkerre galera, eskura jokatuz azkar bizi, beti laguntza eskatuz, beti apoio egin, aurrelarien apoio egin jakina, berriro ere uztartze irekia, eta jarraitzen dute zentzu berean, ostikadatxoa, erasoko ostikadatxoa, baina albora atera da, eta hala ere epaileak zigor kolpea adierazi du Hernaniren kontra. Bergogoratuko dizuegu, lehen zatian garela, hemen Hernanin, atxaldeko lauetan hasi den partidua, Ogorezko mailako, Espainiako Ogorezko mailako 17. jardunaldiko partidari dagokio, eta 14. minuta betetzear dela El Salvador, Espainiako taldea, Valladolidko taldea, ari da aurretik markagailoan 3 eta 14. Alboko sakea izango da, hemen Armailetako alde honetan, Hernaniren zelaikoa 10 metroko lerroan, denak daude jarrita lerrokatzean, bi taldetako jakina, eta 10.000 aldiz landutako jokaldia, atzera, eskura zabaldu eskuinera, barrura eskatuz ezkerre galekoa, baina momentuz behintzat eskuineran doatz, errekaldera, Urumen errekalderan, aurrelariekin metroak irabaziz, 15 metro irabazi dituzte, ezkerre berriro eskura jokatzen, beraien teknika landua erakutsiz, eta beste uztatze ireki bat, ezkerrera berriz, eta orain epaileak nola baita esatearren, traba egin dutela Valladolidikoek, pantalla delako horrekin, anasen horsin jarri du azkar jokoan baloia, baina apoioa badauka, edo bazeukan, gutxienez Makin Collado ateratzerik izan du baloi hori. Zelai erdialdean hemen Armailetako albean, Xebi Garmendia baloiaren, uztartze erdia ireki du, eta Makin Collado ezkerrera berriro, Noriegak baloiarekin. Eta orain bain, zelaiaren erdialdean daude. Makin Collado, Xabu Garmendia, Jon Intxausti, eta nahi gabe kontrari hori eman dio baloia, Jon Intxausti. Intentzia hona baldin bazen ere ez dute elkar lotu pasea, eta orain zigor kolpea kontran, eta lehen esan bezala, katxin bat egin ezkero, arriskua. Hauek abiadura jokatzen dute.
abiadura jokatzen dute eta eskura jokatzen betidanik izan da Salvador Valladolideko talde hau, azkarra. Eta Eskuine galetik 3. segua helduko da, hala da. Errekaldetik 3. segua El Salvadorrek. 16. minutuan, 3:19. Zergatik egin duen segua, Jon? Lehen esan dakoa ez, akatsu bat egin dugu, intxetak baloia gorde beharrean pasea ematea erabaki du, ondo atera balitz, segurazki jokaldiak jarraituko luke, baina aurkariak hartu du, zigor kolpe bat egin dugu eta bi pasetan bestaldera joan dira eta normala bezala gu erasoan ari ginelako, defentsan zulo aurkitu dute. Hain erresa, Kaso hauetan bai, garbia izan delako. Errukbia esaten dutenez gauza arresa da. Eta gaur ez dugunez zelai lokaztua denen ez da hain erresa, hain azkar da, hain ari jokatzea, baina baloiak irriste egiten du, hankak ere ez dute hainbesteko apoiorik, baina bai, zelaia dagoen bezala, hemen aurrean ikusten dugun leku batzuetan buztina harra dagoela, zelaia generalean egarki dago eta baliatuko dute. Eta gauzatu egin du segu hori, agetaratu duen baloi hori hagen artetik pasatu da, eta beste 2 puntu gehigarri, beraz 3:21. Egia esateko, ni pensatzen dut, ez dakit aurreratzea den gehiegi, baina iaz lehengoan komentatu genuen, iaz ere, ligako azken zatian lortu zuen Hernanik benetako zeukan blokea, jokalari guztiak pixka bat plantilla nahiko sendotuta, eta aurten ziruditzait antzeko zegoela gertatuko zaigula, Jon. Pixkanaka puntu batzu lortu genituen, baina azken boloan ezkara partidak irabazten ari, eta orduan azken aldean ibili balatu dugu pixkat estu eta larri. Aurten ondo hasi genion ligari, ondo ekin genion, partida desiente iraziz, batez ere etxean, baina argi zegoen liga luze izango zela, eta aurten ere, azken aldera arte hor biliko ginela burrukan, eta espero dugu, bain jokalari batzuk berriro errekuperatuz gero, maila hori beste puntutxo bat gora joango dela, eta berriro ere garaipenen bat eskuratzea, ez? Egatzaigun gertatzen lehen urteko haren kontrakoa. Eta bosteko aipatu dugunez, edo gutxinik Hernaniarren gizataldea. Lehen aipatu dugun Mikel Perezen lesioa ostegunean, gero falta dira oraindik ezin sendatu, ezin errekuperatu. Oier Garmendia, Gibeleko lerroa zari gara, zorionez lehen aipatu dugu, eta gero pixkat hitz egingo dugu, sartzen denean. Baina zorionez jokatzeko moduan azkenean Etxeberria. Eta gero beste batzuk Tony Jones bera. Etorriko dira, bai, Tony Jones lehenengo partiduan min hartu zuen, eta uste dut oraindik luze xamarreako daukala, nahiz da gaur ikusi dugun hemen. Jokin Esnalek gaur lana zuen. Igor Genua Espainiarekin, hori ere luzerako. Uste dut hilabete baterako edo izango dela Espainiako 7ko selekzioarekin, beraz horrelaxe drama denboraldi osoa Igorrek, batzutan bai, bestatzutan ez. Eta zuk aipatu zuen bezala, Jokin Esnal jokalari, eskarmentu handiko jokalaria, gaur ezin izan jokatzea, eta hori denak pixka bat egiten dutenan indartuko da, baina beste taldek ere gauza bera izango dute segurenik. Nik uste dut momentu txarrenean oraintxe gaudela, ez? Azkenean aurrean lesionatu desiente ditugu, atzean ere baja batzuk bai, pixkanaka rekuperatzen nahi dira, Igor Etxeberria gaur jolastuko du, zemuz dagoen, beak ere denbora desiente damaki jolastu gabe, eta hori ere nabaituko du, baina nik uste beste puntutxo bat ere emango diola, atzeko lerroari. Eta esan bezala, Jokinek gaur jokatzerik ez du izan lana daukalako, lanean dagoelako asteburu honetan, baina aurrengo partidarako suposatzen da egongo dela ere, beraz alternatiba gehiago talderako, eta hori beti ere ona da. Bai, entrenamendu gehienetan ikusten dugunez astean zehar, bai Insaustik, Partipolidorik eta Jon Iraolak, 30 bat jokalari hortxe izaten dituzte entrenamenduak egiteko, batez ere elkarrekiko edo konjunto lantzeko, eta tarteko gaur sartuko diren bezalaxe,
bigarren taldean diharduten jokalariek ere, ja prestakuntza pikin bat gutxienez lehen taldearekin aritzeko. Kasuan kasu, lehen esan dugun bezala iraitz arruti alde batetik, eta gero, galdea, no? Pope. Bueno, lehen aldiz seguraski aukera balin badute jokatzeko lehen aldiz hariko dira lehen taldearekin. Eta horrek ez dagoa bueltai, atzen behar da, lehen taldean jokalariak lesionatzen balin badira. Ez da inolako sekreturik, bigarren taldekoek sartu behar dutela jokatzea. Bai, bigarren taldearen funtsa azkenerako hori da, ez? Baude jokalari veteranoak besterik gabe girol bat egin nahi dutenak, baina bueno, nik uste gazteak ere trebatzeko eta erritmo hartzen joateko ere balio duela. Eta holako kasuetan, hor daude eta nik uste beti erantzun izan dutela eta erantzungo dutela. Tira bien bitartean, Hernanik atera du alboko sakea, Valladolidekoen El Salvadorren 20 metroko lerroko esparruaren barruan, ongi jaso dute alboko edo eskasa, eta baina ikus dezagon, hor lurreratu egin delako bilketa hori, eta ere, baloi Hernaniren alde, eta oso horbil, ensaio lerrotik 5 metrora dagoeneko, aurrelarien jokoa izango da lehenengo zuluak egiteko, tartea bilatzeko, Matin Collado agintzen, Matin Collado aterako du baloia, berriro ere ezkerregalean errekaldetik beste fase bat hasiko da. Aurrelariek aurrera egin nahi dute, baina lehen aipatu dugun bezala. El Salvadorrek aurrelariko sendo dauka, ere segitzen dugu 2 metrora ensegulerrutik, Hernani aurrelariekin, baloia jaso eta sartu. Batzuk ezagutzeko zen bezala ingleseko hitzarekin, pick and go edo denalakoan, jokuk, jaso eta sartu. Ensego egiteko aukera aparta du Hernani. Metro batera, aurrelarien jokoa. Arrar Zelosegi ere bertan da, bazpa ere, laguntzeko. Eta berriro, ez dakia 5. fasean, 5. irekia. Ensegoa. Azkenik, ensegoa Hernanik, partiduko lehena. Partiduko lehen ensego Hernanik, aurrelarien bitartez egindakoa, eta gainera min hartuta geratu da, kolpatuta. Ikusian ez zuzenik egin du? Ez, esan da ezkerraldetik egin dute, hango zela Ibaiaren aldetik, eta aurreko uztartzea ere erdixamarra genuen, eta uste dute min hartuta dagoena, edo kolpe ere bat hartuta duena egin duen zego, laizter ikusiko dugu zein den. Entxeta, uste da. Eta 23. minutuan, heldu da Hernaniren lehen ensegua. Beraz, esan bezala, 24. minutua betetzear dela, Hernanik 8, eta El Salvador, Valladolideko taldeak, 21. Ondo jokatu Hernanik, pazientziarekin, landu jokaldea, eta azkenian entsegua. Beste partia batzutan falta izan zaigun pazientzia horrekin. Alegia, baloi hartu eta sartu. Bai, defentsare lantzen joan, eta normalean defentsan zuloak topatzeko bidea hori da. Landu, eta baloia mantendu ezkero, normalean defentsan akatsa erresago egiten dira. Eta Pelloze Perezen gauzatzearekin, Hernanik 10, El Salvadorrek 21. Egia esan, Errubian aritzeko eguerdi zolagarria egiten du. Aurretik ere bigarren taldeak jokatu du partida, ikusten duzu zerbait? Bai, zozer ikusteko aukera izan dut. Riojaren kontra jokatu dute. Aurretik joan dira denbora gehien txunean, baina gero azkenean partida galdu dute. Bai, Bai. Ederki, erditik jarri du jokoan bere Salvadorek, Arkaitz Otaino saiatu da harrapatzen baloia, baina aurrera joan zaio, hala ere aprobetxatua edo abantailarekin jokatuko du El Salvadorrek, eskuinaldea berriro eskura bizi, kopinak eta ginez, baina aurrera baloia aprobetxatzari badauka Hernanik ez. Baiak zorionez baloiak egin dio eta uztartzea Hernaniren alde. Tira, segunek balio lezake, pixka bat, konfianza pikin bat hartzeko. Jokalari gazteekin dihardu gaur ere Hernanik, aspalditxo bezala. Postu aldaketa hor ikusten ditugu Iraitz Garmendia berez joko zabaltzailea, baina nartzere jarrik dago, beraz nartze izango da kasu honetan. Joko zabaltzailea, lehen erdia Iraitz Garmendia eta bigarren erdia Pello Perezia prestatuta hor. Hirurak ere joko zabaltzaile bezala arintakoak. Bai, horregatik, nekin anartze edo Iraitz ari zen benetan jokoan joko zabaltzaile.
Beraz, baloiari eutxi diegu, Arkaitz Otaño atera baloiarekin, Matin Collado pasa egin nahi zuen, baina erori egin zen lurrea, eta aitzin pasea, edo aurreratua Valladolidek egin duena, hortaz gure alde, Erraniren alde, Uztartze bildua. Eta Uztartzetan nik uste nahiko ondo gabiltzala, baloiare onain gontan bintzat nahiko errex mantendu dugu, beraz hori hona da, fasoi dominatzea edo besteak ez dominatzea bintzat garrantzitsua da, eta baloia horrela mantenduzkero erasoko aukerak izango ditugu. Uztartze bildu esan bezala, Erraniren zelaiaren 20 metroko lerroaren inguru horretan. 20 metroko lerrotik 3 metrora, eta Matin Collado baloian sartzeko pres, altxatu inbarko du okertu indelako pitin bat. Beraz, esan dezagun, Eskuin Arroin, Xabi Garmendia, Noriega orpokatzaile edo azalkaria, eta Ezkerre Arroin, Joni Sosti lehenxago sartu dena Ugaitz Otañoren lekuan. Matin Collado berriro pres, Uztartzea biak hiru faseak eginez eta elkarlotu. Eta Matin Collado gabizo eman die bererai, Salvadore butzatu du, giratu ere bai eta kontra. Partidua Uztartze bildu horretan joko zigor kolpe egin du Erranik. Zugulerza aldiezu seinale guztiak, jaun epaile. Gesto horrekin Lierra barrura bultza egin dula uste du, baina segurazki hori izango zen, hemendik ikusten. baina hiruak ez zait iritu barrura egin duenik, eta ez da bestaldean izango ote zen edo. Bueno, dorioz zangoz presioa sartu nahian El Salvador, erasoko ostika da albora. Erraniren seglo erreutik 17 metrora. Gutxi asko lerrokatze osoak izango direla pensatzen dugu. Kokatu da bezala eta baloia jokoan jartzeko El Salvador segurazki erdialdean botako duten partida, baloia hori da, ongi jaso, Uztartzela osatu eta nahi dute bitin bat olako goza berezi bat egin El Salvadorrekoek. Erranik defentsan ez du eskasa montatu nahi izan, eta pantalla ez egiteko edo Salvadorreko jokalaria atera da. Beste gauza bat azken aldien asko ikusten ari garen ez da? Bai. Lege aldaketekin edo hori bultzatu dute azkenean. Beraz, gero aipatuko du, aldaketa hori, baina eskuine galetik dijoa Salvador baloiaren eskuetan dula, ala ere jaso du atzean Matin Mujikak, ezkerre galean beti ere, errekaldetik, denok ezagutzen baldin baduzu behintzat, urumea hortxe inguruan daukagu eta alde hartan izan da El Salvadoren jokaldia, baina baloia berreskuratu du Erranik. Matin Mujika ondo joan da, bigarren kortina horretan kobertura eginez araño, ze berez alde honetako egala da, eta han zegoen baloia berreskuratzeko. Bai, lehen aipatu dizugu eskuin galean ari dela Matin Mujika, eta ezkerre galeraino junda. Ezkerre galean, irula ordenetako ezkerre galdean Iñaki Launeta ari da, baina hori, zuloa tapatzea edo bere lekutik ospa egin behar izan du Matinek eta ongi gaina defenditu, eta horren ondorioz baloia Erranik irabazi du, eta alaxe Matin Collado gurrundu nahi presioa. Iñaki Launet baizpare eta Eki Aranburu ere saiatu da, baina beste 15 metro irabazi ditu El Salvadorrek, zelai erditik 22 metroko lerroaino aldu dira. Berriro eskuinaldean. Eskura jokatuz, aurrelarien tartekatzearekin, Uztartze irekin eta ezkerrera zabalduko du, baina ez lehenbizi aurrelariek zuloak eta metroak irabazi nahian. Valladolidko El Salvador, ea bazera dirazion, plakatzaile plakatuaren kontu horrekin. Baloia ez duela askatu lurrean, beraz, zigor kolpea Erraniren alde. Eta lehen zatiko lehen ordu erdia betetzear dugula, gogora hartuko dugu markagailuan, Erranik 10, El Salvadorrek 21. Eta baliatuz pixka bat baloia horrendu dutela Erranikoek, sailkapinari gainbegira tomango digu, hain justu lehen esan dugun bezala El Salvador, Valladolidko taldea bigarren postuan da, honek pasik partida guzti jokatu ditu, ez horrela lehen postuan dagoen Tesos Entrepinaresek, horrek bi partida gutxiago ditu, eta beraz bigarren postuan El Salvador, 54 punturekin, eta beherantz begiratuta, hortxe baitugu Errani azken aurrekoaren aurreko postuan, 10. hain zuzen ere, Errani 20 punturekin,
Eta bere atzetik, hain zuzen ere Barcelona delako 9. Erraniaren aurretik, baina Barcelonak ja 29 puntu ditu, urrun xamar du Erranik hori. Eta bere azpialdean, sailkapenean, Errani azpialdean, Gernika, Errani baina puntu da gutxego, eta 12. postuan Pozuelo, ja segureski, espalin bada aldaketa hundirik, Pozuelo galduko du maila zuzenean, eta hor borrokatu behar. Gernika, Hernani, bien artean pensatzen dut izango dela lehia nagusia, promozioako postu hori ekiditeko edo ies egiteko. Bai, ondo hasi ginen, gero eta emaitzak askarra lortu ditugu, eta bueno, Gernikanekin alde handi xamarra genuen arren, estutu da kontua, eta egia esan da mendipi aste barru ere CRC-ren aurka jokatuko dugu, eta hori dugu partidu hori irabazi, eta ja zuluan dagoena zuluan utzi. Bai. Eta gure borroka Gernikarekin eduki. Esan dizuegu, Salvadorrek 54 puntu dituela, 14 partida jokatu ditu, 11 ditu irabaziak, bat berdin dut, 3 galdu ditu El Salvadorrek. Erasoko puntu gehigarri 7 ditu, eta defensakoa bat. Gero jarraituko du Hernanirekin, baina eskuinaldea dijoa jokaldia, iesa eta ensaioa etorriko da. Ensaioa, segurazki El Salvador duen jokalaririk altuena, garaienak, eskuine galetik izugarrizko korrikaldi egin, ziztu bizia honda baloiarekin, eta Erraniara garrapatu ditu pixkat hor lotan. Hortaz, markagailuan 22 minutua bete dela, 10 eta 26, eta Valladolidikoek ja dagoeneko gehigarrizko puntua lortuta, erasoko puntua lortuta, beraz, beraiek, bueno, bagenekin, partidu hasi aurretik baino lehen, oso talde sendo zutela eta aukera handia izango zutela gaur, lau puntu ez, 5 puntu lortzeko ere, aukera izango zutela. Bueno, haiek etxeko lanak egin dituzte, beraz, aian orain erlaxazio puntu bat ere edukiko dute, eta hori baliatzen dugun guk bintzat, puntu gehigarriren bat lortzeko. Horrez ez, entrenamentu egingo dutela? Ez, seguraski ez. Baina, bueno, oandik, 16 puntuko aldeak handia badirudi ere, errupian bi entxegu eta gauzaketekin, segitu antzade 2 puntura. Inola ere, lortu dituzte, ja, puntu gehigarria lortu dute erasoan, beraz agian, zehose gehiago erlaxatuko dira, eta guk hori baliatu ezakegu, emaitzari buelta emateko, edo agian bintzat gerturatu eta punturen bat eskuratzeko. Lauen zugu beraz El Salvadorrek, Jonek zuk aipatu zuen bezala, etxeko lanak egin handi batean eginda, eta lehen zatian, eta oraindik ez dela bukatu lehen zatia. Horrek esan nahi du, teorian, behintzat, pikin bat gehiago lasai daitezkela, baina uste dut egiten duen eguraldia eta oso ongi datorkela behai, eta jarraituko dutela aurre egiten. Nartzelo segi, erdiko sakea egin nahian, gora baloia, baina urrun, Erraniarrak hel daitezen, bikain jaso dute baloia Espainiarrek, ustatze irekia eragin, eta ezkera zabaldu, baina aurrelarekin jarraitu nahi dute, zuloak egiteko asmo horretan, berriro atzea orain, zankoz, luze, presio sortu nahian Erraniarrei, eta Antxe da Iñaki Otxotorena, baloia jaso du, pote egin ondoren, ea orain Aitor Lukase zer egiteko asmoa duen, baloia gorantz, goitikako baloia, eta Iñaki Leonet jasotzera zijoanean, El Salvadorrekoak ere, gauza bera egin nahi zuen, eta azkenean baloia ez batak eta ez besteak, eta zigor kolpea, El Salvadorren kontra jokaldi horretan, zelaiaren erdi-erdian, baina erreka aldetik, beraz, albokoan Iñaki Leonetek uste du min pikin bat hartu duela, talka horretan, edo ez, Julen Masai laria fisioterapeuta badirudi zango bola edo esaten dena io zaiola, jokaldi horretan, eta orain pixka bat estiratzen edo golpe hori askatu nahian. Ikaskotan izan du golako zaik? Gehiegitan. Partidetan zehar. Horri uste deitzen zitu dela guen, iz moderno kalambre, baina guk beti ezagutu dugu hori zakosa gara io edo zerbait jola. Hoi kalambra baino gehiago, kolpe txar bat izango zen, segituan barneratura zelaira berriro ere Iñaki, eta holako baloietan normalean kolpe hartzea errexia marra da. Bi jokalariak itxu baloiaren bila doazenean, baloiareari begirazoz eta aurkari ikusi lezuzu egiten, eta tira, ondorio salboko sakea Hernanien alde, Joni Saustik jarri du gainera baloia jokoan. Zentu dute baloia.
Xabi Garmendia sartu da, baloi hori eutsi izan dio, naiz eta El Salvadorrek tinko egin. Bultzaka, metroak irabazi gainean, Uztartze Laxo osatuta, eta bai, 10 bat metro irabazi dituzte Bultzaka, hori ikustezagun kapaz den El Salvador hausteko hori, baina jarraitzen du Errani, 22 metroko lerroaren barruan. Abantaia Erraniren alde, segurazki eskasa lurreatu nahi zutelako Salvadorrekoek. Ziego kolpea adierazten ari da, epailea, bazera matzan segundo batzuk, ziego kolpea, eta gainera hagen aurrez aurre, 22 metroko lerro barruan, El Salvadorren zelaian sartuta jakina, eta orain horre erabakia ez da errexi izango, agetara botatzea ez du merezi edo bai? Bueno, nik uste 3 puntu horiek ere ez ezkigula gaizkitorreko, txartel horia bitartean Salvadorreko 3. lerrokoari. Ezkerre galekoari, 6ari. Nik uste 3 puntu eskuratuz gero, ez zela txarra izango, edo albokora. Albokora botako dutela uste dut, aurrelariak ere onuntza datoz. Eskasean ere indartxo ikusi dute beraien burua eta entxeguaren bila. Hortaz, aukera aparta Erranik partidako 2. segua egiteko, bueno, aparta, gutxienez, baloiaren jabe dira, alboko zer arrisku gunean daude behintzat. Bai. El Salvadorren segu lerrutik 15 metrotara, Iñaki 15 metrora, Iñaki 8 torrena jarriko du baloia jokoan, eta lehen esan dugun bezala Joni Sosti, baizik ongi jaso dugu baloia atzean, lerrokatzearen atzealdean, hala ere. Uztartze irekia, Iraiz Garmendia baloiaren jabe, eutsi behar izan dio, defentsa zorrotza egin diotelako, eskuinera berriro aurrelarekin jokatzeko, hasiera batean Arkaitz Otañok, baloia lurrera, eta bain ezkerrela eskuina jokatu, hor dago koska edo, aurrelariekin, Jon Insausti intxeta. Berriro Uztarria osatu edo Laxoa osatu, eta hartu eta sartu jokaldi hori egiteko asmo osoarekin Hernani 7-8 metrotaren segol ordi, Matien Collado atera da eskuinera, ea ikusten zagon baloia ze norabide hartzen duen, eta zigorlopea Hernaniren kontra. Ez askatzeagatik kontrarioa edo baloia? Baloia ez askatzeagatik zigor kolpea, eta lehen izan dugun pazientzia puntu hori falta izan zaigu orain gontan. Bueno, bigarren sego egiteko antsitate piki batean sortzen da, ez, tarteka? Bai, haien aldea ere onditu da, beraz lehen puntuak lortu nahi dituzu alde hori murrizteko eta berri ere partidan sartzeko. Baina egia esan da, beren 22ko barruan ginen, orain 22tik kanpora, nahiz eta asko urrundu ez, baloiaren jabetza beraiena da, eta berri hori kostako zaigu arriskua sortzea. 38. minutua, lehen zatia, amaitzeko minutu pare bat eskaz. Lehen esan dizuegu, Erraniren zera komentatuko genula, estadistika edo, jokatu ditu 15, El Salvadorre gain bat, 4 garaipen aspalditxo lortuak, berdinketarik ez du, oraindik Erranik 11 partida galdu ditu, 20 puntu, eta erasoko puntu gehigarri 3 lortu ditu, bat aldiz defentsakoa. Hori da, Erraniren zenbakiak, eta hobetzeko asmotan gaurkoan zaitxamarra. Uztartze Laxo osatu eta El Salvadorrek, eta orain urrundu goitikako ostika da, Matimoji jaso du, eta ozta lortu alizan du pase ona egitea Aitor Lukasek zelai ardiraino, berriro El Salvadorrek jaso du baloia, edo hartu du, hain eskuin egalean, markagailuaren parean, urrume aldetik, eta orain eskura jokatuko dute, lehenbizi zulo batzuk egin aurrelariekin, El Salvadorrek, orain arte erakutsi dute bezala, Iñaki Leonetek oztopatu du pase hori, baina erorin zaio aurrera, beraz, aurreratua. Minutu bat Jon, lehen zatia amaitzeko. Bai, aukera gutxi xamar hori ja zerbait zatia. Bai, gaina Salvadorrentzako da, uztartzea berein aldekoa, beraz, horrena kontran punturik ez jasotzea eta bigarren zatia berriro ere erasori ekitea. Ez dugu aipatu baina zuan altzinen, joaneko partidan? Ez. Bai, olien, ez. Han ere galdu genuen, jarraina. Bai, ez, nik mina hartuta zinuen denboraldia, gero jokatzeko aukera izan nuen, baina berriro ere sorbalda berdina mina hartuta, pazientziarekin hartu behar berriro. Bai, eta pazientziak zer izena du? Kirunari logika den bezala, beti galdezen zaio. Zenba denbora behar dek, osatzeko?
zesan diteke medikueko fisioterapeutek. Eta normalean medikuak edo esandakoari pare bat aste kentzen zaizkio eta gero Bai. berriro datoz bueltak. Denbora honetan jokatzeko bai. Hortxe. Sorbalda ere oso bihurria baita lesioa sorbaldakoa. Bai, eta errukbian denbora guztian ere kontaktu askoko gunea da Sorbalda. Bai. Jokalari guztietan, defentsan ere Sorbaldarekin lan egiten delako, baina gero aurrelarietan gehiago, ze uztartzeak berak ere Sorbaldarekin egin behar duzu hor indarra, eta... Tira, amaitzear da lehen zatia, baina Erranik berreskuratu du baloi hori, zelai erdian dira, markagailu aldetik, erreka aldetik, baloi eskuetan dutela bintzat, aurrera joteko moduan, baina El Salvadorrek badaki jokaldi definitzea, zeko golpe berriro, azkar jokatuko du, Matin Collado baloiarekin, 10 metro irabazi ditu, Iraitz Garmendiarekin jokatu, baina baloia lurrera plakatua edo blokatu izan da bintzat Iraitz Garmendia eta ondorioz baloia erori eginda. Eta segurazki epaileak lehen zatia adierazi du. Hortaz, gogora dezagun lehen zati honetako laburpena egiteko. Beralasi da El Salvador taldea markagailuan aurre hartzen. 5 eta 8 egin ondoren gauzatu egin dute agetara. 8 eta 7 5. minutuan. 7. minutuan lehen zigor kolpea gauzatu du Pello Perezek, beraz 3 eta 7, baina gutxi iraundu horrek berala jarri direlako markagailuan horretik berriro 3 eta 12, El Salvadorrek egindako enseguarekin. Ondoren 16. minuturako pensa, zer azkara ziren Espainiarrak erasoan, 3 eta 19. minutuan, partidako 3. ensegua eginda, gauzatzearekin, 3 eta 21, 23. minutuan Erranik ensegua egin du, lehen ensegua partidakoa, gauzatu ondoren, agetaratu ondoren 10 eta 21, baina 22. minutuan, 10 minutu beranduxeago, berriro El Salvadorrek eta partidako 4. ensegua egin du, 10 eta 26. Zure kontu teknikoki pixka baloratzea Jon lehen zati hau. Bueno, genekien Salvadorrek bizia zuela, jokalari indartsuak eta nahikoa bilak, eta esan bezala eguraldia ere guk kontra ez, baina behaiek batez ere alde dutela. Pare bat aldiz apurtu dute Ibaiaren aldetik, eta hortik etorri dira entxeguak. Eta gero gu, gure jokoa inposatzen saiatu garenean, lehenengo entxeguan, eta gero zoritxarrez hemengo jokaldian, ez dugu lortu pazientzia puntu hori eukitzea, eta burruka hortxe egongo da, ez? Gure baloiak, gure erasoaldiak mantentzean eta buru pixkatekin jokatu, eta defentsan aldela ere, zulo horiek orain Patrik Polideriren aholkuekin zulo horiek tapatu, eta puntu gehiago ez sartzea lortu. Ederki beraz, gogoratu soilik emaitza lehen zatian, amaitu denean, Hernanik 10, El Salvadorrek 26. Bueno, 16 puntuko aldea da, berez bi talde maila bertsuan baleude, ez da aldea handia, baina kontuan hartuta El Salvador zein den, zergatik dogen bigarren postua sailkapenean, lan handia egin beharko du Hernanik, eta horretan ale eginduko dira bigarren zatian, bitartean esan eguzkia dugula, eta guk ere atxeden txiki bat hartuko dugu. Orain arte. Contra el de hecho, pasado en martxoan 20 izango da. Bueno, gero Pozuelo, donde sube 2-7 de marzo. Gero astea kurrengoa. Osa, bi aste, eta gero beste bi aste. Bi partidu.
Federazio. Neskar, hogeita hamalau irabazi dute Durangon aurka. Ostia, zen dut, hogeita? Hogeita bi, hogeita hamalau. Apuntatu legal, hogeita bi, hogeita hamalau. Jode, segundo. Ostia. Amabira jokatu dute. Durangon gutxi daude eta Amabira. Una mierda, Amabira. Ya. En Durango, 22-34. 22-34. Nik zaituztet ikusten emakumeen partidu baino lehenko ikusi nuen, Euskadi, Frantzia. Nik jara gustatu zitzaidan, Hombre, bai, zen gainez, kontuan hartuta ze aldea dago. Hemen dikarea. Baina alere ikusten daiko paper hona egin zutela. Bai. Eta, bueno, etxogu bat intzuten, hartu zuten ikea. Ondo egon zan, bai. Hombre, nivelako ziene bai, A ber, etxan, erozentalde. Selección francesa sub-21. Tela. Nola dago, atzo bezala. Aizu. Gaizu. Landaren nago. Oye, horrela, Etzen, y algún lado, ¿a dónde ves al zunoa? Eba, itxaldu duzu, ez? Ez? Izuta dago, Izuta? Ega. Una juz, Ondo dago. Izuta dago. ¿Es que no de cable, ver? Sí, vaya, qué misterio, si por aquí no tiene que salir nada. Por lo que se ve. Kindu deta hau soinu, eta junda... Junda irudia. Guain ez, baina momentuz, igual ikutsu detena hau pizkatola... Konturatu gabe ikutu dezu da motu da. Hostia, joder, susto, ikusi de repente urdina, hemen gainen non. Que venga yo, Estoy tratando ahora en la segunda parte.
Puedes echar para atrás, ahora puedes verla toda. El minuto 18. Así es como estamos bien. Así es como hemos emitido. Vale, poder. No, carre pequeña. Zelairatu dira berriro, eta baliatuko dugu tartetxo hau gogoratzeko Erranik izan dituen azkeneko 3-4 emaitzak, 13. jardunaldian Erranik etxe jokatu zuen, Valladolidiko beste taldearen kontra, Kesu Entrepinaren kontra, utxe eta 44 galdu zuen. Gero, 14. jardunaldian, Barcelonara joan ziren Erraniarrak eta esperantza handiarekin, baina 24 eta 15 galduta itzuli ziren, 15. jardunaldian. Eta azken aurreko izan denez, gogoratuko da El Salvadorrek, 43 eta 14 irabaziziola Anpo Ordiziari, eta Erranik galdu egin zuela Bazko taldearen kontra hemen Landaren, azkeneko partida izan zen gainera, 20 eta 24. 16. jardunaldiko partida gogoratuko ditugu. Complutense Cisneros Anpo Ordizia, Bizkaia Gernik Alcobendasen kontra jokatzen du. Esan bezala, Bizkaia Gernik Alcobendas, Kesu Entrepinare Sanboiana, Barcelona Getxo Artea, Bazko Pozuelo eta Hernani El Salvador. Partido bigarren zati astear dugu. Epaileak ere agindua laizter emango du, Anartz Elosegi jaso du baloia, edo jaurti du 20 metroraino, El Salvadorren 20 metroko lerroraino, ongi jaso dute baloia, goitikako baloi hori zuri beltzez, hori kolore horrekin arintzen baita El Salvador, beti. Eta orain presio arrundun
hemen igual gehi ikusten dugu, normaletik. Ez dakit, nik hemendik ez dut ezer esango, zelaian normalean bitan baino gehiagotan sartzen dulanka iruditzen zai, baina beti ere nire alderako.
Usilekor uztartze horretan, 8 zenbakia, 3. lerroko giltza. Eta dudarik ez da itxuragatik, izango dela Samoar bakarra dutena El Salvadorrekoek. Jo Samuelu esango dizuet, zergatik dira asko 3. lerroko giltzak, 8ak, Samoarrak, batze Samoarrak? Samoa, Fiji, Tonga, jokalari horiek ezaugarri bezala dute, gorpuzkera sendo hori, ez? Eta gainera abiadurarekin laguntzen dutela gorputz sendo hori, beraz postu horretarako idealak edo bikainak dira, eta agian goi mailakoak, Zelanda berritarrak, ingelesak, frantziarrak, eta fitxatzeko aukerarik ez dagoenez, esan dezagun bigarren mailan dauden selekzio horietatik lortzen dituztela, edo herrialde horietatik lortzen dituztela jokalariak Espainiako ligan. Eta kasu honetan, postu horretarako Samoa, Fiji eta horrelakoak egokia dira. Ados. Jarraituko du jokoan, bigarren zatian garela gogora ezten dizuegu, bigarren zatiko 13 minutua betetzear eta markagailuan Hernanik 13 eta 26 galtzen du El Salvadorren kontra. Hernanik ensegu bat egin du eta El Salvadorrek 4 baditu eginak, beraz gehigarriko puntua lortuta dute. Eta lehen aipatu dugu sailkapena, beraz bigarren postuari utziko dio El Salvadorrek, baina beti ere kontuan hartuta Cisneros gaurko partido jokatu gabe edo biharkoak, soilik puntu batera dula Madrilgo taldea, beraz Salvadorrek 54 puntu ditu, Cisnerosek 53 eta Erne Sanboianak ere 52 dituelako, eta ez oso urruti Bazko Santanderko taldea 57rekin. Eta Alcobendas ere 42 punturekin, hortxe dira, gero, jakina, ikusi beharko dira, liga erabakitzeko momentua zer moduan. Igor Etxeberria baloiarekin sartu da zelaira, Peioren partez. Ez, Peio zelaian da, Iñaki Leonaten partez izango zen. Jon Zumalaberi goitikako plakajea egin diote, korbata deitzen diogona lepotik, eta zigor kolpea aldea. Beraz, baliatuko dugu hemen ikuslea Sarri Xamar daudela, albora botako duela, Igor Etxeberria. 8 hilabete daramatza jokatu gabe, lehenik izan zuen lantegian istripua erredura Larri Xamarrak izan zituen, errekuperatu zen, jokatu ere piki bat egin zuen, baina berriz lesio izan zuen eta sorbalda besoarekin egon da denbora luzez, naiz eta entrenatzen denbora disinte darama. Entramenduetan parte hartu baino gehiago laguntzen ibili da, beti ere eskartzekoa hori, eta azken aldian hasi da intentsidatea pixkanaka igotzen, eta beak ere ikusi denean gorputza ondo, besoan ere indarra berreskuratu duela, jokatzeko erabaki hartu du, eta pozteko berria da, bedari gabe. Bistan da, beretzat lehenengo, konfiantza hartzen jarduteko, eta bigarrena taldearen zat Gibeleko lerroan. Igor Etxeberria, eskarmentu handikoa delako, jokalari egine aspalditik, defentsa lanetan nabaritzen da bera gogortasuna, gizon garaia ere bada, eta bizia ere bai, beraz utxune nabarmena beteko du hor, ea Jones ingelesa eta Oier Garmendia rekuperatzen diren, Jokin Esnal ere aukera duen jokatzeko, eta kontuak horrela dira. El Salvadorren zelaiaren 20 metroko erroan uztartze bildua egin da. Jon Zumalabek lortu du El Salvadorreko uztartze erdiaren pasea moztea, baina epaileak interpretatu du hori zigor kolpea dela. Ez legez jokatzeko intentzioa hori moztekoa bakarrik, da? Zer dio, Jonek? Bueno, etxeko izanik. Halako jokaldi asko izaten da duda, ez? Jokatzeko zure aldera botatzeko intentzioa zuen, eta tarteka baloia bestaldera ateratzen da, eta duen ez da japuenterik. Eta Igor Etxeberriare dagokionez, nik uste gainera dela jokalari bat desberdina, baina arteko erdilariekin konparatuz desberdina, azkenean Peio, Jokin, Oier Garmendia bera ere potenteagoa direla, zuzenago joaten dira, eta berez
bisiagoa dela Igor Etxeberria, zuloak topatzeko garaia. Alboko sako irabazi dute El Salvadorreko, Hernaniren zelaian dihardute lanean, Uztartze irekia, ezkerraldera eskura aurrerarekin jokatuko dute, beste Uztartze ireki bat, bigarren hirugarren fasea, ezkerrera joko zabaltzailearekin jokatuz, ezkerre galeraino korriarazi dute baloia, han alare trabatu izan da El Salvadorko jokalaria, eta Hernaniko zelaiaren 20 metroko lerroan, errekaldetik alboko sakea izango da. El Salvadorre jarraitzen du aldaketak egiten, baina esan dizuet, ez dugula zoritxarrez 15koa eskura, eta ezin dizkizu. Deialdia ere ez, beraz. Izenak egipatu, hori da. Daukagunarekin jarraituko dugu. Eguzkiak oraindik landare zelaia argitzen du, eguzkiak, eta eguzkitan dagoen epel egongo da. Hemen ja armailetan itzala dugu, alboko sakea El Salvadorrek aterako duena 20 metroko lerroan. Eskanaka hurbiltzen Espainiarrak ensego lerroraino. Lehen aipatu dizu kutxo asko El Salvadorren zerrendan, giza jokalarien zerrenda, eta 10 atzerritarre horietatik 9 Espainia ez direnak, esango dugu, eta 5 aurrelari dira eta 5 gibeloko lerrokoak, giro laurdenetako lerrokoak, beraz aurrekatua arlo horretan, eta baloiari eutxita, baina orain galdu egin dute El Salvadorreko, eta urrundu egin du Erranik, Irez Garmendia luze jodu, zera jerdiraino, eta han ez dira ongi konpondu Salvadorreko jokalaria. Ondorioz, albora atera da baloia, eta El Salvador jarriko du jokoan, baina Irez Garmendiaren zanboka da hori oso... Bai, 40 bat metro irabazi dugu, nahiz eta baloia beraientzat izan, erakutsi dute albokoetan ere akats batzuk egin ditzazketela beraiek, eta orain gontan ere baloia berreskuratzen dugun eta erasora joaten garen. Hemeretzigarren minutua, betetzean, El Salvadorre baloiaren jabe, aspalditxo, lehen zati, bigarren zati osoan jaia, eskoine galetik, baina itxe eginda, 5 metrora, ensego lerrotik, barkatu, alboko lerrotik 5 metrora, baloiaren jabe horrendik El Salvadorreko aurrelariak, defensa ona egindu Jon Zumbalabek eta hor zentartzen ere eki Aranburu, baina eskura jokatzen El Salvador. Baloiaren jabetza, esango dugu, 80 duela El Salvadorrek bigarren zatiko zati honetan, 20 minutu betetze dira, hala ere baloia orain berreskuratu du Erranik, lehenbizi Iñaki Leonetek zuen baloia, orain baloia galdu du, baina lehentxeagoa dira zeukan epaileak, aurreratu egin duela Salvadorrek, beraz Uztartze bildua, 10 metrotik hurbil, alegia. Hernaniren zelaian, ari dira jokatzen El Salvadorrekoak. Gogoratu egin bitartean, hurrengo jardunaldia, 17garrenean, eta aipatzearren gure gandik hurbilden Bizkaia Gernikak, hanpa Ordiziaren kontra jokatuko dela Ordizian beraz derbi bat, Bizkaia Gernikak ere Hernani bezalaxe puntua behar ditu, pixka bat lasai jokatzeko, eta saiesteko promozioa. Hanpa Ordizia berriz, erdialdean dago, apuro handirik gabe, estuasun handirik gabe sailkapenean, lasaixe joka dezake. Eta gero, beste gure gandik ez denik, gure gandik hurbilez, geu, Hernanik, Madrilen jokatzen dela Pozuelen kontra, Jon. Pozuelo, amitzetan aldago Pozuelo. Bueno, ezken postuan daude, 10 punturekin, baina 10 puntu gutxiago. Baina nahi eta nahi ez irazitegarreko partida da, eta orain akatsa onda pasean, iraitzi baloiak egin dio eta Salvadorreko bederatzia, bixi ibili da, kasu honetan Uztartzerdia eta entxegua lortu du, gure akats bat baliatuz, lehen aipatu bezala, akatsak egin ezkide normalean, holako talde baten aurka, ordaindu egiten duzu. Garesti? Garesti xamar. 5. segua beraz. 5. segua El Salvadorrek, lehen dia esan dugu. Eta gainera ensaioa, agapean egin duenez, oso erresa. Beste 2 puntu eskuratzeko,
Hortaz, 33 aurreratuko da El Salvador. Joko zabaltzailearen lana dira horiek, kasu honetan El Salvadorren. Ematen duenez, Igor Etxeberriari ere txartel hori atea dio. Edo, haien aldaketa eskatu du berak. Eta esan bezala, errexea txartel horian aulkian eseri da. Aulkian eseri denez, txartel horia. Eta beraz, Igor Etxeberriak, 10 minutu. Kanpoan, hori behar genuen bakarrik. Lehendik nahikoa kostata El Salvadorren erasoak eta orain bat gutxiago. Hernani, 13 eta 33. Bigarren zatiko 22. minutuan. Erditik atera du Iraitz Garmendiak eta baita ailegatu ere, blokatzea... Anartzek jo du ostikoa, Anartzek eta Iraitzek. Anartzek egin du. Bai, Anartzek ostiko eta Iraitzek presioa ondo. Baina, baloia El Salvadorrek. Lehen esan dugu, baloiaren jabetzan, porzentajari dagokionez, 10-tik 7 El Salvadorren alde, momentuz behintzat, eta zigor kolpea hortxe, jokaldi horretan bertan, El Salvadorrek aterako duena, epaileak adierazten duenez, baloia eskuarekin atera du, uztartze irekia zegoen leku horretan, edo uztartze lasoa zegoen leku horretan, eta... Ez, lurrean, baloia lurrean dagoenean, egiten da. Lurrera zoazenean baloia askatu behar da, eta borrokara datozenak ere ezin dituzte eskuak erabili, beti ere aurkariren bat baldin badago, bakarrik baldin bazauden oski, baloia hartzea baduzu. Okerrezpa gaude, El Salvadorreko uztartzerdia League Cats da, Britaniarra, baina ez dugu ziurtasuna handiz esango. Baina beraz, postu gakoak izan daitezken postuetan ekarri ditu Salvadorrek, ditu jokarrek 8. Bai, joera azkenean hori da, ez? Joera talde osoa egiterik ez duzunean, edo talde osoari ordaintzeko aukera ez duzunean, azkenean postu klabe horiek edo betetzen dituzu, puntutxo bat gehiago eskaintzen dizuten jokalariekin. Bai, eta bitxia da, aurrelarien artean, arroin badago, 2 bigarren lerroko, beste 2 hirugarren lerroko, lerro guztiak indartu nahian. 9 ere atzerritarra, 10 ere atzerritarra, eta gero erdi bat edo beste ere sartzen dizu. Eta gero atzean ere bai. Ustez jokalari onak izango direlakoan, eta erabat bizkarrezurra osatua geratzen da, taldean. Bai, azkenean, beti ere errexago da bizkarrezur hori osatzea, 10 jokalari ekartzen duzunean ez. 2 edo 3 ekartzen ere, normalean 8 edo 10 eta 15 edo erdikoa izaten dira normalean, edo agian arroinen bat, baina beti ere errexago da, gero eta jokalari gehiago ekartzeko aukera izan, bizkarrezur hori gero eta osatuago dago. El Salvador, baloiaren jabe, eskuini galean egin dute irekia, eta berriro ezkerrera zabaldu, aurrelariekin zulak egiteko. Berriro zangoz presio sortu nahian Hernaniri El Salvador, eta baita hurbildu eren segolerrotik 15 metrora ezkerre galean, eta baloia galtzea da, ez galtzea kontua, galdu egin dute, edo beste modu baten esan da, Hernanik lapurtu egin diete baloia, eta orain ze jokuera egiten digun Hernanik, Meaza sartu da barrura, Lander Meaza zelairatu da, eta bera jaso du baloia, muturreko bat edo beste tartean, baina tira baloia goitik, oso labur izan da, baita Hernanik ere defensa, eta epaileak adierazi du baloia aurrera erori zaiola El Salvadorrekoari. Hortaz, beste aldaketa bat, bi esan behar dugu. Zer ere, Jokin Uzkudun ezkerre galean jarri da orain. Lehen hasiera batean Matin Mujika, gero Matin Collado jarri da, orain Jokin Uzkudun ezkerre galean. Horatu da entzinean bat gutxiago egin gaudenez, hango egalean ez dugu inor. Eta aldiz Matin Collado erdira pasada, beraz joko zabaltzea Iraitz Garmendia, Matin Collado lehen erdia, bigarren erdia Pello, ezkerre galean Jokin Uzkudun eta 15 gibelekoan Anartz Elosegi. Aurrean jadirazi izugu, Lander Meaza
zeliaratu dela, Arroña. Pensatzen dut, ez dut ikusi horrendik, baina Xabi Garmendia aterako zela kanpora, ala ere eskura jokatuz. Xabi Garmendia hor da, agian bigarren lerrora pasako zen. Eta kanpora atera dute, Anartz Elosegi, Laizter esango zen. Marrazainak atxatua zeukan, marratxoa, baina bueno, utzi egin dio jokatzen. El Salvador erasoan, han ezkerre galeraino ailegatu dira, Hernaniren zelaian, erdialdean. Abantaila dugu orain, baloi aurreratua. Baloia Hernaniren zat, Xabo Garmendia jaso da, izuzunez, zuk esan duzun bezala. Xabo Garmendia garruan da beraz. Eta... bueno, pixka bat itxusitu da hor jokoa zergatik itxusitu den, elkarren kontrari direlako hor nahasmasean. Eta azkenean epaileak zer adierazten duen bitartean esango dizuegu, Lander Meaza zelairatu dela, baina hortxe diar dutela, Arkaitz-Otaino bertan da, Noriegare bai. Jon Intxausti atea da uste dut, intxeta bera. Arraro, ez da? Bai, egian golperen bat edo min hartuta edo. Bai ez dugu ikusten ez zelaian, Jon Intxausti intxeta beraz, hori da aldaketa, Lander Meaza Intxaustiren ordez. Baloia epaila hitzeiten ari da marrazainekin, ea zer bat ikusi duen, zer gertatu den nahasmas horretan. Eta bere ikusiko dute zer adierazi. Beraz, aipatu dugu Pozuelo, hemen izan zen, ez da lehen, bigarren garaipena, Landaren. Bai. Ez oso alde handiarekin, baina irabazteko moduko taldea. Bai, nik uste behalik ere zoritxarrez edo zorionez, badakiten non dauden. Horrek ere guri lehen urtean bezala beste lasaitasun bat ematen dizu, galtzeko zer ez daukazunez beste lasaitasun bat ematen dizu, eta gu berriz bai edo bai irabaztera atera behar gara, alba da gaina 5 puntuak eskuratuz, eta horrela bat, lehen esan bezala, zuloan dagoena, zuloan ondoratu, eta ja aurkari bakar bezala, Bizkaia Gernika taldea edukitzeko. Hori, beraien etxean jolaztuko dugu ere bai, beti ere etxean zehose gehiago demostratu nahi izaten duzu. Okerezpanago, 22-16 irabazi zizaion hemen, beraz ez dago dirudinezok. Eta 10 minuturako jokalari pare bat egotze dituela uste dut. Bat Noriega. Bat El Salvadorrekoa eta bestea Noriega. Gainera elkarren ondoan zeuden biak, kanporatuak. Bai, eta... Hortaz, Igor Etxebre sartu arte, Hernani 13rekin eta Salvador 14rekin. Bai, eta gainera zigorkolpea Salvador alde. 5 metrora, Segulerrutik, hurbil, hor baloia jaso ezkero, barrizko hundien mine egiteko. Bai, eta, bueno, arroin bat gutxi horrekin gaudegu, eta eskasetan arroinak normalean pieza indartsuak izaten dira, eta, nola erantzuten dio Hernanik. Bueno, arroin bat gutxi osan duzu, baina Meazak ere baditu bere kiloak, eta... Bai, baina... Beraz hirugarren gerroko bat, gabe jokatu beharko da, ez? Uzartzea hauetan. Bai. Baldin eta uzartzea baldin badago. Bai. Kostata El Salvadorrek alboko sake hori, baina berreskuratu dute baloia lurrean, eta tinkoari dira zulua egiten, beste 8 bat metro irabazi dituzte. Ezker aldera, errek aldera atera dute baloia eskura jokatuz, kombinaketa egin nahi zuten, baina defentsa hona egin du Hernanik, hala ere hor diraute Valladolidekoek, Ensegolerrotik hurbil, 6. ensego egiteko asmotan, eta Ensegolerrotik metro batera egongo dira, asko gehiago ez. Ezkerralde xamarrean, errekaldetik, eta behin eta berriz, hartu eta sartu. Hartu edo jaso eta sartu. Hemen jende gehienak ezagutzen depikango kontu horrekin, guk euskeratu ingo dugu, hartu eta sartu eta sartzeko zorian. Sartzeko zorian esan nahi dugu, ensegu esparrura, El Salvador, uztartze irekia, berriro, aurrelariekin, ez dakitzen bagarren sarrera, defensa honala ere uztartze erdiere egindakoa, eta baloiaren jabe, behin eta berriro El Salvador. Epaia abantaila ematen ari da Salvadorren alde, ez dakit zergatik.
Ostikada txoazan ostikada, ensegua, eta justo, anartze losegik lortu du baliogabetzen ensegua, baina golpea, zigor golpea diraz eta zeukan aurrez paileak. Eta hori izango da, baina oso horbil, ensego lerrotik asko jota 5 metrora. Eskuinagatik 15 metrora, eta tinko sartu da aurrelaria, hankaz gora bota du Matinko Jado, eta ensegua, 6. ensegua El Salvadorrek. 13 eta 32. minutuan. 6. ensegua. Ez naiz oso ongi gogoratzen, baina joaneko partidan emaitzaren nahiko aldeko izan zuen El Salvadorrek. Ez naiz gogoratzen zehazko zenbat izan zen, baina biztan da, 2 norgehiagotan talde bat horren besteko aldeaz nagusitzen denean nagusi dela jokuan. Gauzatu egin du agetaratzea, hortaz 13 eta 40. Bigarren zatiko 32. minutuan. Igor Etxeberria berriro ez dela, ja. 10 minutuak igarrota gero. Baina zoritxarrez gure demora geratzen ari gara, beste 3 entsegu lortu beharko genituzkelako puntu bat lortzeko. Baloi honekin, segituan. Ondo, venga, Jogi duzkun oso bisibili da hor. Salvadorrak ere konfiatu egin direlakoan nago. Iraiz Garmendi eskuinera. Luze baloia ezkarre galera, baina aurrez zigur golpea gindua zeukan. Adieraz ez zeukan epaileak. El Salvadorren zelaian erdialdea, alegia, 30 metrora ensegula errutik. Baloia eskuan du Jon Zumalabek. Eta orain bai albora bota, eta beste entsegu bat lortzeko... Beste entsegu bat lortzeko saiakera, eta, bueno, esan badugu esan denbora gutxi geratzen dela, segituan entsegu bat lortu ezkero, badago denbora beste 2 lortzeko. Segituan lortu beharko da entsegu hori. Ez baita denbora askori geratzen, 6 minutu geratzen dira, eta 6 minutuan bi entsegu egitea, bueno, kirolan beti zaten da, gauza asko egin daiteke. Baina, bueno, handik bigarna egin beharko genuke eta gero beste 2, beraz, zai xamarra. Bien bitartean, baloia eskuetan duela Iñaki Otxotorena.
esango genuko 70 El Salvadorrena izan da. 3. minuturako, 3. minutua bete denean egin du Hernanik gauzatu ditu beste 3 puntu, zigor kolpe jaurtiketan 13-26. Gero, 21. minutuan 13-31 akatsa egin du Hernanik eta gainera Igor Etxeberria kaleratu egin dute 10 minutuz, jokaldi horretan 13-33 da azkenean El Salvadorrek bigarren zatiko 32. minutuan, bere 6. ensegua 13-38 eta agetaratzearekin 13-40. Hori izan da beraz, 16. jardunaldiko neurketa hemen etxean, eta urrengoa, Jonek oso ongi adierazi den bezala Jon Otxotorrenak partidan zehar Madrilen jokatu beharko da, ez dakit esan behar dugun hain erabilia den hitza, hilala bizikoa, baina promozio postuatik urrundu nahi badin badugu, edo promozio postutik pixka bat aldendu kontuan hartuta Gernikaren parean gabiltzala, ez zinbestekoa zerbait lortzean. Zer lortu? Beharrezkoa da gutxinez 4 puntuak lortzea. Esan bezala Gernika urruntzeko edo gutxinez borroka hortan irauteko eta batez ere Pozuelo bera ere guztiz ondoratzeko eta aukerarik gabe uzteko. Ederki, Salvadorrekoak badakizue partida bukatzen denean, gehienetan eguraldi hori laguntzen modu, zelaian bertan ari dira luzamenduak egiten, jakina hau pozik, 6 segu lortuta, beste garaipen bat etxera, Hernanikoak ere elkarrekin lotuta pixkat komentatzen gertatu dena, entrenatzaileekin, eta eguzki oraindik presente dugula Landare zelaian, honexekin amaituko dugu gaurko emankizununa. Beraz, urrengo partida arte hemen Landaren, urrengo arte, mila esker. Hola. Dena guztu. Ja, isildu izate? Bai.